Kaixo eta ongi etorriak magazinera, bueltan gaude, denboratxo baten ostean, ibili gara lanean, ibili gara oporretan baita ere, baina handik hemendik gauzan dena bat egiten, eta berriro ere hementxe gaude magazinean, bueltan, eta gaurkoan, elkarrizketa aski interesgarri batekin gainera, gurean gaur Jaione Eugi egonen da, bera Nafarroako pobreziaren eta gizarte bazterketaren sareko komunikazio arduraduna da, eta hain zuzen ere txosten interesgarri bat atera dute, guraso bakarreko familien eta pobreziaren arteko lotura horren inguruan, eta guzti horretaz solasteko Jaionekin egonen gara. Baina has gaitezen betiko edukiak ikusten. Lehenik eta behin, efemerideak. Irailaren 19 zen, baina 1883a, Zelanda Berria izan zen boto unibertsala onartzen lehen estatua. 1928an, Walt Disneyk Steamboat Willie estreinatu zuen, soinudun marrazki bizidunen lehen pelikula. Eta 1982an, lehen aldiz, sentikur edo emotikono bat erabili zen, dirudienez Scott Fahlman-ek asmatua. 1985ko irailaren 19an, Richter eskalan 7,8 mailako lurrikarak Mexiko hiria suntsitu zuen ia 9.000 hildako eta 100.000 inguru etxegabe utziz. 1985an azkenik, Unabomberrek bere gizarte industriala eta bere etorkizuna manifestua Washington Post eta New York Timesen argitaratzea lortu zuen. Ea agendan zer dugun gaurkoan? Gaur 7etan Laba kurtsoaren irekiera, hain zuzen ere, Laba espazioan izanen da. Eta igandean, Iruñerria dantzabira, dantza saioa, Atarrabiako udaletxe plazan, 12:30. Goazen orain beti bezala egunkarien azalekin. Diario de Notiziasen azalean lerroburuan, soldatek erosteko ahalmenaren 6,8% galtzen dute, bataz bertze. Nafarroan 60.000 langile inguruk nomina izoztuta dute hitzarmenaren negoziazioaren zain. Argazki handi batean, Juan Iglesias kexu agertu da tximik emandako kolpearen ondorioz eta titularrean osasuna kolpe bat ematen da. Beste titular txikiago batean, Espainiak bere 4. Eurobasketa irabazi du. Albiste gehiago, gaixotasun arraroak dituzten 2.100 nafarrek baliabide gehiago eskatzen dizkiote administrazioari. Eta Aragon eta Valentziako tartea bizkortzeko eskaera, HTA-rentzat beste traba bat. Azkenik, sexu eraso bat ikertzen ari dira Iruñean. Diario de Navarran lerroburu nagusian, argiak 20%iraino igotzen du faktura Nafarroko supermerkatu, taberna eta garbitegietan. Kontsumoa murrizteko ahaleginak eta inbertsioak gainditu egin dira. Argazki handi batean, Budimir, osasunako jokalaria damu da galdutako aukera batengatik. Titularrean, lehen kexua sadarren. Osasuna desegoki aritu da Getaferen aurka. Beste bi berritan, sexu erasoa Iruñeko Iturrama auzoan, hiriko udalak gaitzetsi egin du larunbat gauean emakume bati egindako erasoa. Eta Espainiak sorpresa ematen du eta urrea irabazi du. Eta Gara egunkarian, Errioxako dokaren maniobrek euskal indarrak banatzen dituzte. Mahats bilketaren jaian, EAJak eta EH Bilduk errespetua eskatu diete beste eredu bat bilatzen duten euskal upategiei eta PSek eta PPek dokaren alde egin dute. Argazkian, Juliet Binoche kursalean Donostiako zinemaldiko lehen saria eskuetan eta izenburuan bere hitzak. Vivo en una obra que está viva. Berri gehiagotan, Isidro Esnaolaren analisia. Statkraft ikuspegi eraikitzailea. Norvegiako talde publikoa enpresa taldea da, nola ez, baina berezia da, eta bertako proiektuek euskal lankidetza publiko-pribatu tradizionalaren ohikoak ez diren elementuak dituzte. Hala badagokio instalazioak negoziatzen dituzte, beste erakunde publiko batzuen parte hartzea baloratzen dute eta eragindako herritarren iritzia kontuan hartzen dute. Azken albiste batean, Urdaibaik bere 8. liga garaikurra altxatu du.
Eta astelehenetan berria ez dagoenez, Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Lerroburu nagusian, ikusi Metropoli Forala zuzenean, bideo streaming bidez. Metropoli Forala saioa bideo streaming bidez ikusi ahal izanen da gaur Euskal Herria Irratia.eus, YouTube, Facebook eta Twitter bidez. Euskal Herria Irratia gaur abiatzen ari da denboraldia. Salto digitala emanen dute, besteak beste, estudioan jarri dute kamera adimentsuen bitartez. Hori ospatzeko denboraldiko lehen magazina bideo streaming bidez eskainiko dute. Bestalde, osasunari dagokionez, akatsa garesti ordaintzen dira. Eta David Anaut Euskararen Kontseiluko kidearen hitzak. Atzera pauso bat da merezimenduaren dekreta. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur bide beretik jarraituko du eguraldiak. Giro egonkor eta eguzkitsua nagusituko da. Tarteka, goi-hodei zuriska batzuk agertuko dira, baina ez dute enbarazu handirik egingo. Haizea goizean ahul, kostaldean eki ukituarekin, eta arratsaldean berriro ere ipar edo ipar-ekialdetik finkatuz joango da, eta zertxobait indartuko da. Temperaturari dagokionez, egun senti fresko baten ostean maksimoak oroar 20 eta 25 gradu artekoak izango dira. Araba hegoaldean eta Nafarroa erdi hegoaldean 26 edo 27 graduak hartu ditzakete. Asteartean, zerua oskarbi edo hodei gutxirekin egongo da. Temperatura gradu pare bat jaitsiko da. Egun sentia fresko hasiko da, maksimoak udaberriko balioetara iritsiko direlarik. Arratsaldean iparraldeko haizea ibiliko da, bolada gogor batzuekin barnealdean, batez ere Ebro ibarrean. Eta erraten dute, aurtengo udazkena gogorra izanen dela, hain zuzen ere krisi energetikoa, inflazioa, prezioen igoera, denek badakizue, denek pairatzen ari dugun kontu lazgarri ekonomiko hori. Eta, hain zuzen ere, hor segurazki badago sektore bat aldaketa hauek bereziki pairatuko dituenak, eta horiek dira guraso bakarreko familiak hain zuzen ere. Eta, Nafarroan, badago, dakizuenez, behin hemen egon dira ere bai, pobrezia eta gizarte bazterketa aztertzen duen sare bat. Eta hain zuzen ere orai berriki txosten bat atera dute, bi kontu hauek elkartuz, ezta? Guraso bakarreko familietan nola dagoen egoera, pobreziaren eta gizarte bazterketaren aldetik. Eta hain zuzen ere, guzti horretaz aritzeko, horko komunikazio arduradunarekin gaude, Jaione Ugirekin, eta kontatuko dugu txosten horretan zer egon den, beraz, arratsaldeon, Jaione. Arratsaldeon. Kostatu zait pixket gizarte bazterketa, pobrezia, psiotrabalengoaz egin naiz. Bai. Zugu lagunduko diguzu aklaratzen. Jaione, zer da atera duzuen txostena, azaldu diguzu. Orain dela urte bat, orain dela 3 urte egin genuen inkesta bat etxe bizitzei buruz, etxe bizitza, familiak etxe bizitza arazoak zituztenei buruz, eta han ikusi genuen 20% guraso bakarreko familiak zirela. Datu hori, pixka bat egin zigun alarma bat, halako bat, eta gure genero taldean hasi ginen pixka bat pentsatzen ea zer zegoen egoera hauen atzean. Orduan, pasaren urtean eta urte honetan, inkesta bat bota genuen familia hauei, eta handik atera ditugun datuak nahiko zehatzak, eta uste dugu, ez dakit pixka bat pentsatzekoak direla, ez? Esanguratsuak adierazgarriak. Bai, hori da. Erran duzu, Jaione, egin zenutela azterketa bat, etxe bizitza lortzeko arazoak dituzten familien edo pertsonen artean. Bai, hori izan zen orain dela 3 urte. Eta, ikusi dugunez, etxe bizitzari buruz baita ere, txostena honetan ikusi dugunez, familia hauek erdiak baino gehiago etxe bizitza arazoak dituzte. Zen nolako arazoak, adibidez, alokairu basu bat aurkitzeko orduan, edo alokairu bat aurkitzeko orduan, zeren pertsonek ez dute txikiekin bizi nahi etxe bizitza beran. Batzuetan logela bat alokatzeko orduan, hori arazo bat izaten da. Ados, klaro.
akaso ez denez familia handi bat, batzutan haiei komuniko zaiez, ekonomikoki harpatzea gela bat, akaso gela batekin aski dute, baino alokatzen duten personek ez dute nahi izaten hau, ez? Hori da gertatzen da. Hori badu alokairuan 2 gela, 3. haur bat sartzea ez da izaten jendeak nahi izaten. Bai, pentsatu behar dugu gainera familia hauek diru sarrera bakarra dutela, orduan batzutan pisu alokairuak oso garestiak direnez, ezin dute etxe osoa alokatzeko dirurik. Osea, nolabait ere alokairua izaten da haien arazo nagusietako bat, ez? Kasu honetan. Bai, bestaldetik baita ere lan arazoak dituzte, 60% langabezian daude. Oso datu handia da. Orduan, pentsatu behar dugu, batzutan diru sarrera bakarra eta beste batzutan ez dutela diru sarrerarik. Eta zergatik gertatzen da, zergatik guraso bakarreko familietan badagolako langabezia tasa edo, badago jakiterik? Gu pentsatzen duguna da alde batetik kontziliazio arazoak dituztelako, noski, emakume bakar bat nola eraman dezake aurrera bere aurren hezkuntza eta era berean lana, ez? Merkatu lana ez dago egokitua pertsona hauen egoerara. Eta izango dituzte baita ere akaso laguntzak usteko haurtzaindegian haurrak eta halakoak, baina horrek ez die balio aski, ez da izaten aski laguntza horrendako? Bai, momentu honetara arte laguntza txikiak daude familia hauentzako zuzenki. Ikusi dugunez, gehienak esaten dute ez dutela guraso bakarreko familiak izateagatik laguntzarik, baina beren egoera, bere pobrezia ekonomikoa dela eta bai jasotzen dituztela zenbat laguntza, baina diru sarrera oso txikiak dira. Eta erraten duzun bezala da, pobrezia egoera batean egoteagatik errentari dagokionez eta, baino ez guraso bakarra izateko. Hau da, guraso bakarra izateak ez du berezko laguntza zehatz bat? Bai, baditu, orain dela 2 urte Nafarroako gobernuak atera zuen legedia familia hauei buruz, eta momentuz, ipini dituzte zenbait laguntza, baina familia, zaurgarritasun egoeran dauden familiei oraindik ez dira iritsi. Ez dira nahikoak. Guraso bakarreko familien kopurua handia da, nolabait ere? Erran nahi dut, batzutan pentsatzen dugu, baina hori izango dire 3-4 pertsona Nafarroan, ez dakit, tasa handia dago horretan? Ez dago datu zehatza. Zeren, dagoen zertifikatua, edo ez dakit nola esaten den, ez du datu zehatzik ematen, zeren eta guraso bakarreko familia asko daude, baina egoera ezberdinetan. Orduan, neurria ez dakigu zenbat dauden. Beste egunean etorri zen Carmen Flores, estatu mailan familia hauekin lan egiten duten elkartekoa, eta esan zigun Madrilen bakarrik 3.000 zenbat zen, 300.000 familiak zirela Madrilen. Orduan, pixka bat, imagina dezakegu, familia asko daude gora horretan. Pila bat. Eta, segurazki gero eta gehiago ematen den fenomeno bat, ezakit adibidez entzuna dut, Europako iparraldean eta fenomeno hau gero eta gehiago ematen dela, baita ere jendeak batzuetan borondatez aukeratzen duen, ez? Bide bat izaten da. Gehiagora doan zerbait da? Hombre, aukeraskoa uste dut baietz, ez? Guk ez dugu hau hausnartu, ez? Baina uste dugu aukeraskoa bai, agian gero eta gehiago izango direla egoerak, baina betidanik egon dira, ez? Ez dakit, dibortze baten ondoren bakarrik geratu den emakumea, edo guraso bat hil denean, ez dakit. Karo, egia da, segurazki, maitasune romantikoaren nolabait ere zalantzan jartze horrek, ez? Ere areagotu izin duela pentsatzen dut, ez? Lehenago segurazki dibortziatzea zen zerbait excepzionala, gaur egun zerbait askoz arguntagoa da, eta hori ere izango da kausetako bat, ez? Zuek zer aurkitzen duzu, ze faktore egoten dira normalki? Eske gure egin dugun hausnarketa izan da, familia zehatz batzuekin. Agian borondatez ez dutenak hori aukeratu. Orduan, guk aurkitzen duguna, adibidez, familia bat
beste leku batetik etorri dena, eta bere, agian gizona, bueltatu da bere sorterrira edo? Bai, bere sorterrira, lanaren bila edo, eta bera geratu da haur txikiekin. Eta egoera horretan, batzuetan, desagertu egin da gizona, ez du komunikatzen bere familiarekin, eta bera geratzen da hemen, baina ez dauka dibortziorik, ez dauka paperrik non esaten duten gizonezkoa desagertu dela, orduan oso egoera konplexuak dira. Daude nolabait ere bazio legal baten erraten dena, hola pixket limbo egoera batean? Bai, bueno, egin dezaketena da denuntzia ipini, baina ez dute askotan ipintzen, orduan nahiko konplexua dira. Ze bertze egoerak egoten dira, ez dakit, ze bertze modutan ematen dira guraso bakarreko familia? Esan duguna, egoera zibilari buruz, baditugu ere datuak, gehienak dibortzio egoeran daude, dibortzioa eta gero, emakumea edo gizona, gehien bat gizonek zeren familia, guraso bakarreko familiak, gehien bat emakumezkoak dituzte buru nagusi, dibortzioaren ondoren, bat desagertu egin da familiatik, edo baita ere ezkongabeak. Ezkongabeak ere izaten dira. Aipatu duzu, genero sesgo bat dagoela, kasu honetan, guraso bakarreko familia horien kasuan, ehuneko zenbatekoa den emakumeena eta zenbat gizonena, badakizue? Bai, gure inkesta esaten dutenez, familia horietatik bederatzik, hamarretatik bederatzi emakumezkoak dira. Wow, praktikamente ehuneko ehuna... Bai, portzentai handia. Eta gainera, esan behar dugu, zeren uste dugu garrantzitsua dela, erdiak baino gehiago esan dute genero indarkeria jasan dutela. Nolabait ere honek orduen badu, ez dakit, irakurketa bat ikuspuntu patriarkal batetik, ez? Bai. Pentsatu behar dugu baita, genero indarkeria jasan duten emakumeak baita ere dibortziatu egiten direla eta azkenean haur txikiak beraiekin geratzen direla. Orduan oso ohikoa da, ez? Egoera hau, bai. Karo, hemen zer gertatzen da? Ematen dire dibortzioak, eta orduan normalki bi gurasoek borrokatzen dute haurren kustodiarengatik, edo handitzetan gizonek paso egiten dute, ez egoerak ematen dira? Uste dugu motatako egoera guztiak, ez? Baina guraso bakarreko familia osatzeko beste pertsona ez du borrokatu izana, zeren zuk izan behar duzu patria potestad esaten dena. Zure haurrentako patria potestad guztia izan behar du pertsona batek guraso bakarreko familia izateko. Orduan, dibortzio bat izan ez gero, baina bere bi gurasoak ez dakit ala nolako ardura izaten bai dute, ez da izango guraso bakarreko familia. Bale. Karo, nolabait ere dibortzio normal bat, dibortzio bat, eta egoera arrunt bat dauden familietan hori ez da guraso bakarrekoa. Naiz eta adibidez, batekin bizi eta besteengatik bakarrik dirua jaso, hori ez da guraso bakarreko familia. Suposatzen delako, biek arduratzen direla ez? Era batean, baina bai. Eta, kasu hauetan, beraz izaten da, uste duzuek normalki, bietako batek, erran dugu hamarretatik batean bakarrik gizonak, ez dute borrokatzen kustodiarengatik edo. Ez dute borrokatzen edo, baita ere egoera batzutan hil egin dira, noski, eta batzutan baita ere egoera berezi bat da, bietako batek kartzelan badago, espetxean. Eta patria potestad horrek suposatzen du bertze gurasoak ez da duela autoritaterik eta ezer tutoretzarik nolabait ere. Edo nolako ardurarik bere haurrengan. Hoi da ematen diren egoerak beraz. Eta honek ez dakiten pobreziarekin, gizarte bazterketarekin badu ere bai lotura nahiko estua, ez? Erran nahi dut.
Pobrezia eta gizarte bazterketa egoeran dagoen jendearen kasuan, guraso bakarrekoen tasa altuagoa da. Bai. Guk ezaukagu hemengo datua, baina estatu mailan erdiak baino gehiago, familia hauen erdiak baino gehiago, pobrezia egoeran daude. Oso datu altua da. Pentsatu behar dugu, alde batetik pobrezia ekonomikoa jasaten dutela, diru laguntzan handirik ez dituztelako, eta beste aldetik oso langabezi egoera gogorrean bizi direlako. Orduan, bi egoera hauek batuak egoera larrian daudela esan dezakegu. Eta langabezian daudenean, adibidez, orokorrean nola egiten dute aurrera ateratzeko, hilabete bizirauteko, izaten dituzte diru laguntzatxoak eta erraten genuenetik, edo? Ikusi dugunez, 90% jasotzen dituzte diru laguntzak. Pentsatu behar dugu, 500 eta 1000 euro bitarteko diru sarrerak dituztela gehien bat, erdiak baino gehiago. Baina 20%ak bakarrik 500 euro baino gutxiago jasotzen dituzte. Oso diru gutxi. Erdiak baino gehiago? Bai. Erdiak baino gehiago ez, 20%. 20%, 500 euro baino gutxiago. Oso diru gutxi da zure bizitza aurrera eramateko, baina aurren bizitza ez dakit egoera egokian garatzeko, ez? Orduan, oso egoera larria daudela uste dugu. Hau ez dizut galdetu, ez dakit normalki zenbat seme-alabez solasten gara, badakigu seme-alaba bat izaten da, pare bat? Bai, gehien bat seme-alaba bat bakarrik daukate, baina egoera batzuetan 2 edo 3. 2 edo 3 izaten aldire. Bai. Eta, honen aspektu, ez dakit, lazgarrienetako bat ere da, hain zuzen ere, seme-alaba, ez, haur horien egoera, ez dakit, honek orokorrean, ez dakit, nola eragiten die, seguraski beren bizitza ez da erabat, ez dakit, normala edo ohikoa, eskolara joateko ere akaso zailtasunak izaten dituzte, liburu testuak lortzeko, ez dakit, ez? Nolako izaten da? Bai, hezkuntzaldean uste dugu, agian, ez dutela hainbesteko arazorik izaten, ze diru laguntzak daude, ez? Eta liburuentzako baita ere diru laguntzak daude, baina gero bere etxebizitza egoera ez da ohikoena, edo ez da egokia, o hainbesteko, edo behar bezalako egokia. Pentsatu behar dugu batzuetan, logela batzuetan bizi direla, familia osoa, 2 edo 3 pertsona, logela berean, ez daukate bere ikasteko leku egokia eta lasaia, halako egoerak, egoerei aurre egin behar diete haur hauek. Eta, ez ditut galdetu, badago nolabait ere bertze variable bat, ez dakit pertsona errefuxiatu eta migranteen kasuan gehiago ematen den, gutxiago proportzionalki ez dakit datu horik badituzten. Datu hori ez daukagu, baina pasaren asteko jardunaldian etorri ziren Medicos del munduko medikuetatik eta Flor de Afrikatik pixka bat emakume migranteen egoerari buruz hitz egitera. Zeren berezia da, familia hauen egoerari buruz gehitu behar diozu migrante izatearen egoera, ez? Azkenean ez daukazu zure familia gertu edo sare sozial hori ez daukazu, orduan batzutan agian zuk seme bakar bat daukazu eta zure gurasoak hemen bizi badira, aita ama, zaindu nire semea, ez? Baina beraiek ez dute hori, ez? Orduan saiagoa egiten da. Baina kontatu zigutena da beraien artean elkartzen direla eta laguntzen direla bata besteari. Komunitatearen baloreak badituztela nolabait ere. Oso garrantzitsua. Hor, ez dakit, baina bai entzuna dut gertatzen dela ere bai, batzutan unat iristen diren etorkin eta migranteak, emakumeen kasuan batzutan iristen direla, hain zuzen ere, haur gutxi gorabehera sortu berriekin. Eta hor atzean egoten den nolabait ere kausa larria izaten dela bizitan bortxaketak, ez? Gertatzen direla. Eta seguraski hori ere ematen da kasu honetan, ez? Beren bidaia horretan, beren odisea horretan bortxaketa bat izan eta gainera
haur bat, zeinak eramaten dien egoera honetara, ez da? Bai, egoera oso larriak eta horregatik guk beti eskatzen dugu bide seguruak egitea, ez? Zeren bideak hain larriak dira, imaginatu behar dugu ze egoera zeukaten beren herrialdeetan bide hori egiteko eta ona iristeko ordaindu behar dutena, ez? Bai, halako egoerak ematen dira, bai. Beraz, guraso bakarren egoera, pobreziari eta gizarte bazterketari dagokionez, pobrezian solastu dugu, gizarte bazterketari dagokionez, ez dakit, ere gertatzen da nolabait ere, ez dakit, erraten alduguna aporofobia bat, edo halako bazterketa kultural bat, erran nahi dut, bueno, pues akaso estigma bat dutelako pertsona horiek, ez? Bueno, honek zer egin izan du, ez? Ama bakarra izateko, ez dakit hori ere gertatzen da? Bai, bueno, uste dugu, urteekin, rol horiek edo estigma horiek pixka bat pasatu egin direla, baina oraindik batzuk diraute, ez? Edo, begira, ze ama txarra, zeren ez da etorri orduan bere seme-alaba egoerak ulertu egin behar dira, ez? Edo, eske penaren, pixka bat, ze pena, zeren ez dauka aitarik eta orduan ez dauka irudi hori bere familian izanen, ez? Orduan, halako estereotipoak, ez? Edo estigmak badira, baina uste dugu txikiagoak, ez? Txikiagotzen ari dela. Txikiagotzen ari direla, hor ere aldaketa kulturalak, aipatu duzu leheno ere bai, bide seguruak aldarrikatzen dituzuela, ez dakit, ze nolako neurriak bururatzen zaizkizue, pixketo honetan egoera hobetzeko, bizataldi estrukturalak, individualagoak, kulturalagoak? Oso zaila da, erantzuna, zeren uste dugu hausnarketa handia egin behar dugula, nola eman bide seguru hauei. Ez bakarrik bide seguruak baita ere, guk ez dugu zuzenean lan egiten herrialde horietan, baina baita ere, ez dakit, begirada bota behar dugu herrialde horietara zer gertatzen ari den eta zein den gure ardura han gertatzen denari buruz, ez? Orduan pixka bat... Eta gure erantzukizuna. Hori da, hausnarketa oso zabala izan behar da, baina, momentuz ez da ematen, uste dugu. Eta, pixkat honat, etorrita, hemen ze gauzak egiten aldirez, zer neurri hartzen aldirez, dakit instituzioetatik adibidez, diru laguntzak handitzea, guraso bakarretarako, neurri hon bat izaten alda, kontraproduzentea, zegin nola ikusten duzu? Guk uste dugu ez direla bakarri diru laguntzaren kontua. Baita ere, badauden neurriak egokitzea familia hauei, adibidez, kontziliazio laguntza badago, baina bakarrik lan egiten duten emakumeentzako. Agian, zuk zerbait zertifikatu bat, ziurtagiri nahi duzu, zerbaitetan formatzeko, formakuntza jasotzeko, eta ezin duzu zeren ez daukazu kontziliazio laguntzarik. Halako egoerak ematen dira, orduan neurri horiek egokitu behar dira. Beste egoera, ikusi behar dugu ze egoeretan daude emakume hauek, langabezian daude. Orduan, kontziliazio laguntza oso familia gutxiei ailegatuko dira. Karo, handizetan, pentsazut pobrezia egoerekin gertatzen dena, eta kasu honetan ere ematen dena da, nolabait ere berrelikatzen diren zirkuloak, direla, azkenean, pertsona bat ez da iristen adibidez, formatzera eta bar, orduan lanerako akzesoa ere zailagoa du, gainera ez du denborarik akaso, ez dakit ez, behar bezala prestatzeko, prestatu beharra duena, elkarrizketa bere ere bai, estigma hori du, gainera ez, guraso bakarrena, hau gaber nolakoa den, ez dakit ez, eta horrek bera egiten dio, pobrezia egoera batean oraindik gehiago sartzea, eta pixketere zirkuloa handitzea, ez? Bai, eta ezin dugu ahaztu, familia hauek gehien bat emakumezkoak osatzen dituztela, eta emakumezkoak arazo gehiago ditugu lana eukitzeko, eta baita lan ez dakit egokiak izateko lan merkatua ere egokitu behar da, egoera hori. Orduan, zeren, gaur egungo egoera oso prekarioa da. Eta ezin da mantendu bizitza eta lana.
Bueno, bai, kontu komplikatua, hortik nola laguntzen alde, erratzen duguna, ez? Azkenean oinarrian beti daude arazo estruktural horiek, patriarkatua dela, edo, bueno, pobrezia egoerak, ez? Desberdintasun sozioekonomikoak, eta, bueno, segurazki honek, ez dakit, konponbide individual bat baino, ikusi beharko dugu zer egiten aldugun gizarte bezala, zein den gure ardura hauetan, eta bueno, ez, baita ere solidaritatea eta erantzunkizuna erraten. Bai, eta pixka bat, bueno, agian, bizitza orain, bizitza, emakume hauek bizitza ematen dute, ez, aurra hauek hasitzeko, eta zer jasotzen dute, ez, kontran. Ez daukate lanarik, eta ezin dute lan hori mantendu, ez? Zeren oso prekarioak dira, oso ordu gutxi lan egiten dituzte, gero hilabete 2 edo 3 lan egiten dute eta gero kalera joaten dira, ez? Honi buruz hausnarketa egin behar da. Bai, pentsatzen dut ibiliko direla estres egoera erabateko batean, ez? Azkenean lanean ordu handiz pasatzen baditu gaizki, zen orduan ezin du eman behar duena arreta mentxamarabei, baina gutxiago pasatzen baditu ere bai, orduan ez ditu lortzen bere behar ekonomikoak. Eta segurazke amatxarraren papera jokatuko du batzuentzat. Jaione, hemen utziko dugu, ikusi duzuen bezala, guraso bakarreko familia horien egoera, pobreziari eta gizarte bazterketari dagokionez, hortzen mai gainean jartzen saiatu diren gaia, Nafarroako pobrezia eta gizarte bazterketaren sarekoek, eta ikusi duzuen bezala, Jaione Eugi, bertako komunikazio arduruna, gurean txosten hori azaltzen. Jaione, mila esker handitz egiten zuen lanagatik, eta gure ere hemendik apoio guztia egiten duzuen lan guzti horri. Mila esker zuei. Eta ikus ditzagun orain, Iruñeko albisteak zein diren. Iruñean bizikleta ibilaldiak eta bizikleta elektrikoen zerbitzua eta ibilgailu elektrikoak kargatzeko puntuen sistema ezagutzeko saioekin hasiko dira mugikortasunaren Europako astean. Irailaren 22 arte, Iruñeko udalak 20 jarduera baino gehiago antolatu ditu mugikortasun iraunkorraren inguruan. Horretaz gain, Iruñeko udalak Palabras pintadas la biblioteca viva liburua argitaratu du. 6 liburutegi publikotan garatutako arte eta literatura proiektua aurkezteko. Liburua, hiriko ikastetxeetan eta liburutegi publikoetan banatuko da. Baita ere, Cibibox sareak auzoko elkarte eta kolektiboekin elkarlanean, 2022ko Rotxa kaleaz kale jarduera programa proposatu du datorren asterako. Besteak beste, kale jira multikultural bat, dantza masterclass bat, edo eoziri edo banikekin egindako lanen erakustaldi bat prestatu dira. Eta urriaren batean larunbata Gazteriaren etxeak antolatzen duen K-pop dantza taldeen lehiaketan izena emateko epea zabalik. Dantza taldeek 12 eta 30 urte bitarteko gaztez osatuta egon behar dute eta 4 minutoko zuzeneko koreografia egingo dute. Udalak 117.000 euro baino gehiagoko diru laguntza eman du, bestalde, diru irabazi asmorik gabeko 15 elkarteren emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna sustatzeko proiektuetarako. Erakunde bakoitzak diru laguntza jaso zezakeen, emakumeen etxean osorik edo partzialki gara zitezkeen proiektu bakar baterako. Eta bukatzeko, armen aretoak aireko eta espazioko armadaren historia kontatzen du. Egan abentura baten historia erakusketan, aireontzien maketa ugarirekin. Ostiral honetatik urriaren 2 bitartean egingo den erakusketan, maketa gehienak interes kulturalerako ondasun izendatuta daude.
hausian izan da dena gaurkoz magazinean gure itzulera. Honetan, bihar asteartean ere, hemen izanen gaituzue. Bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.